eskerrik asko ona Hondarrura gerturatzeagatik, gaur Hondarrura etorri gara, azken aste luze hauetan aurre kanpaina honetan gure kidegoa egiten ari den lanean, ba esku bat botatzen saiatzera. Luzea izaten ari da eta gogorra gure kidegoak egin behar duen lana, gaur adibidez, ba hemen gaude posta bidezko bozka, ba herritarrei zabaltzen, hori da, ba egiten ari garen lanaren beste adibidetako bat. Esan dugu mila aldiz errepikatu dugu herriz herri eta auzoz auzo gure kidego egiten ari den lana izugarria dela eta zeozer polita ona baldin badauka Euskal Herria Bilduk eta arrotzeko modukoa baldin badauka Euskal Herria Bilduk bere oinarri hori dela. Eta oinarri horrekin ari gara azken aste hauetan Euskal Herrian zehar hainbat herri eta hirietan hitzaldiak egiten, Euskal Herria Bilduko ordezkariak bertara gerturatzen ari gara eta kidegorekin batera sumatzen duguna da indarra, gogoa eta ilusio handia dagoela. Eta ez da soilik gure kidegoa gerturatzen ari dena, hainbat herritar gerturatzen ari direlako gugana, ba Euskal Herria Bilduko kidegoa ezagutzera, baina bereziki gure proiektu politikoa ezagutzera. Eta, bueno, esaten ari gara tendentzia goranzkoa duen indar politikoa dela Euskal Herria Bildurena, hala sumatzen ari gara. Eta Euskal Herria Bildu, ba, ezkertiar eta subiranistoen etxe komuna den hau indartzen ari dela. Baina indartzen ari da ere bai, ba, Euskal Herrian aldaketa politikoa behar dela sinisten duen herritarren partetik ere. Eta, bueno, ba, esaten genuen, goruntza doa, geroz eta gehiago gara, eta geroz eta gehiago izango gara, eta argi daukagu apirilaren 21ean, hauteskundeak eta gero ere, gehiago izango garela, aldaketa haizeak gogor, baitatoz, Euskal Herrira.